Bai, Beñat? Aparkatu duzu? Oso ondo. Aizu, bada ezpada, ez ekarri erreminta kaxa osoa, Metroa hartuta nahikoa. Neurriak hartuko ditugu gaur. Oso ondo. Orantxe arte, bai. Kaixo, Eki? Ara, Nagore, aspaldiko? Bai, motel. Noiz egin genuen topo azkeneko aldiz? Ez dakit, kuadrilla egunean. Egia, haze parranda, Ona, bai. Ondo zabiltza? Bai, betiko martxan. Lana, kirola... Betiko martxan orduan, bai. Zu ondo? Bai, irakasle nabil orain. Ara? Ze ondo? Ona zatoz? Bai. Asko posten nahi zaizu. Niri bizitza aldatu zait. Orain gauzak beste modu batera ikusten ditut. Baina zer ari da esaten? Bizitza aldatu. Zer egiten dute lokal honetan? Askotan txorakiriekin urduru jartzen gara. Ez du merezi. Ni orain lasaiago bizi naiz. Eta hemendik aurrera zu ere bai. Nagore, ni lanera etorri naiz, Bai horixe. Denok etortzen gara ona lanera. Ez, benetan, anaiarekin. Ez lotxatu, motel. Ezagun pila bat etortzen dira. Tira, barruan elkartuko gara? Iepa! Eixo, Aizu, hori da aurpegia? apur bat harrituta nago. Nagorerekin egin du topo. Nagore. Zer Nagore? Josebaren kuadrillakoa. Nagore! Ta ze esan dizu ba? Ba ez dakit. Baina zuk badakizu lokal hau zer den? Hau? Meditazio zentro bat ez da? Hori esan didate? Kontxo, hori da orduan. Zer? Ez arrez, txorakeriak. Goazen barrura.